Arratsalde eskerrik asko dute arrobeste behin hona, ongo hile potentea, bai, gero amaran urte horrena zidurreten azela, eta gaur potente gatoz. Gaur nire asko, Itziar Laka Mugarta, bai, Euskal Herriko Unibertsitateko hizkuntzalaritza eta Euskal ikasketako katedradunak, bai, eta berela batxebe, gogo errebiduneko ikerketan zuzenaria, bai. Baina bide, ja ez deko potente gatozela. Baina guazen ikustea berak izatxe behar, interesanti dela, pioak tokitxan egon da. Berak doktoretzietaban, Massachusetts Institute of Technology, betiko MIT hor txataban, bai? Eta gero egon da batxe behar, irakasle ditako ezala, beste pilo bat tokitxan, bai? Nueva Yorkeko Rochester Universitate, Vienan, Utrecht, Nápoles, ikusten duzu daukara bizitza bat, impresionante. Pilo bat tokitxan egon da. Bai, eta onda da batxe be, ikerari bezala, esan da, Netherlands Institute of Technology, sokoratu, Advanced Study Humanities, Instituto Universitario de Doctora Ikaset, bai, eta bera da batxe be, jakindeko partaidei, bai, hau da, Euskal Herriko zientzia, arte eta letran akademiko partaide bat da, bai, eta bera gaur egun printzipioz, zentrala ikertzen, hizkuntzalaritza teoriko, eta psikolingüistikako metodo experimentaletan, bai? Ikusten duzuen, potente gatozela, eta gaur dator, beran, buruan daramazun eskuteko hizkuntza. Horretxen ningu lortuta mozku, bai? Nik ez dut demo spoilerrik, bai? Dana Itziarrek atzontzat, bai? Orduan, eskerrik asko tearren, dana, zertzak. Gombidatu nabe ondarrure eitzaldi zemotera. Zeni terrerunekuna. Nire ondarruterra ez da oso ondo, oso ona, baina ondino zaintzen dopizka bat, eta txikitxas, sinistu niri ametik ibiltzen ditzela atzera eta aurrera, eta ordu nire ondarruterra baizan, ondarruterra, pero denzoran ibiliaz pizka bat galduro, baina benetan esaten zuet, kontrola berdotela, ze kunkituta da nahitzen gama bere gotiak, eta itzaldi bat emoteko hori ez da fundamentua, beraz. Kampiotea batzeko hori. Lazetara nator ni ona. Arrakazta badakat izango da, hizkuntzari buruz pentsatzen zendu ezen gauza batzuk, ez dut batuaz egingo, pizka bat lan egingo dut, ez da? Atarraten gaztango duan egingo dut, bueno, naiz eta YouTubeen egongo dan, saiatuko naz pizka bat, herri egiten, etxekua eta ganuna. Itzaldi honetan, nahi neukena da ekarri, hizkuntzari buruz gaur egun dakizkigun gauza batzuk, ja, zalantzan ipintzen eskirena, baina, nire esperientzia horrentzat, jendartean oso ezagunak eskirena. Da, nire iritziz, euskaldunoi bereziki interesatzen zaizkigun gauzak dira. Niri iruditzen zain, hizkuntza inporta zaion alkarte batek ondo egingo dabela, hizkuntzari buruz alik eta gehien jakiten. Ez amezkerietan ibili, ezik eta benetan dagoena jakin. Ze hori da modua arazoei ondo ekiteko. Orduan hori da nire helburua. Ena sartuko, hemen hau dana ikerketa esperimentala da, bai? Ena sartuko esperimentuen detailetan. Bakarrik emango dizkizuet emaitzak. Orduan, zelan baita imagina behar duzuet, hemen aurkeztuko dizuedan ikerketa, ez todala aurkezten, leku profesionaletan egiten den moduan, baizik eta komiki bertsio bat moduko gauza bat egingo ulertzeko. Eta gero galderetan beti dago denbora, sakontzeko edo dana dalakoa. Eta beste gauza bat esan nahi demana, zira okertik da, jakin minen barra dakazue, eta nik ez badot aitatzen, galderetan galdetzea libre dakazue, ez badakit esango duzut, ez dakit, eta ize esateko badakat, bat esango duzut. Ze, ordu batean oso gatza da, dana aurkeztea. Orduan, lehenengo gauza da zeraitzik ipini diodan izenburua bizaldiari. Eduk esaten eustan, buruan daramagun ipini behar da, baina ono bat da. Daramazun, daramagun. Zergatik ipini diote
hizkuntza, joera badakagu pentsatzeko hizkuntza dela gauza bat hor kanpoan dagoena, non. Eta hiztunok egiten duguna da hizkuntza ondo otxarto erabili. Da irudi horrek ez tozkula gutzen. Orduan, hortik hasiko gara. Zer da hizkuntza? Ideia, erresa da. Horrein ikusi dugu, pizka bat. Hizkuntza, gure gorputzean dago. Ez da poesia, egia da. Ez dago hor kanpoan. Gorputzean dago. Gorpuztuta dago. Hori da hizkuntza. Orduan, bazen hortan pizka bat pentsatzea. Hauek, euskararen gramatika. Asko dagoz, bi aukeratu ditu, Larramendirena, lehenengoa, el imposible vencido, hain zirudien gatsa, euskararen gramatika bat egitea, Larramendi bere garaian, el imposible vencido, ipiniziola bere triunfo handi honi. Eta menakazue, euskaltzaindiaren azkeneko gramatika, como askotan datorrena, egudu ditzen dena. Bueno, hauek, ez dira euskara. Hau ez da guke txarto ondo erabiltzen dugun hori. Ezagutzen duzu kuadro hau, ez da? Ezaguna da. Eta bizkara paradojikoa emoten du, ze pipa bat ikusten duzu, eta azpian esaten dizu, hau ez da pipa bat. Buelta bat ematen badiozu, bere ala ulertzen duzu, zer da Magritek esan nahi diguna. Hau, pipa baten irudia da. Era berean, era berean, hauek, hizkuntza baten, erretrato, baino, eskematiko, guztiz eskematiko bat dira, ez dira besterik. Ze benetako euskera, hemen dago. Hau da, Jaume Plensa artista, horren dela bitzi periodikutan atara da akademia batean, sartu dutela, baina nik askotan erabiltzen dut, ze bere irudiek hori iradokitzen digute. Ez letra horiek hizkuntza iradokitzen dute, eta denbora guztian gorputzetan agertzen dira. Eta hori zergatik da, hizkuntza, eta honek denbora behar du, ez bat dut tontakeria bat, baina gero eman buelta batzuk. Ez dago hor, ez dago liburuetan, ez dago komikietan daude bokabili horiek, hori ez da existitzen. Bakarrik dago, gure buruetan dagoena, eta mirari data, orduan, noiz hasten da hizkuntza, gure gorputza hasten denean. Hemen, a ber, asmatzen dudan, itxasazpian soinuak entzuten badunde bezala, hor hasi ginen gudanok, jaiotzetik euskalduna bagara, beste hizkuntza bat izan da gure lehenengo hizkuntza orduan bestea, baina hor hasi ginen euskeraz jabetzen. Euskeraz dugu ikes, euskaraz jabetu gara, gure gorputzean garatu da. Eta zer da hori entzuten gendun hori? Gure amaren agotza, hor entzun duzue, BBC-ko dokumental zoragarri batetik harrapatu dudan, eta horregatik aipatzen dut, irudi batzu eta egiazko umeki bat da azkeneko hilabetean benetan amaren agotza entzuten. Orduan, jaio ginenerako bagenekizkien 11 gauza importante euskarari buruz, gure kasuan. Adibide hartuko dut denak lehenengo hizkuntza euskara dugula. Orduan aurrera joko dut. Eta zer da ume horrenik jaio gabe horrek ikasten dituen gauzak? Ez da igual ondo ikusten, baina kanpoko soinuak entzuten ditu horrela, entzun dituzuen moduan. Eta orduan, hori entzun egiten duen ez azken hilabetean da audizioa guztiz garatuta dauka, bide batez, jaio baino lehen, zertaz jabetzen da, ume hori, hor erritmo bat dagoela. Gure burmuinak, ez duzu sinistuko zenire urtetan harritu naiz, ze estatistika makinak diren. Eta ikusi duzuen umetxo horren burmuina, maiztasunak kalkulatzen da. Etengabe, eta konturatzen.
Eta zertaz jabetzen da? Oso gauza konplexua da, nik esan dizuet gauzak simplifikatuko ditudala. Eta orduan, hitz egingo dut hizkuntzaren taupadaz. Zergatik, egiazki erritmoa da, umeki honek hartzen duena, eta denok hartu den duena, amaren sabelean. Begira, badakizuet txikitaz, egongo dira beste batzu baina, ni txikitaz eta ongarten hartzen da gainera. Monja, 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 orduak ematen dituen, bai? Monja, monja, erabiliko dugu adibide bezala. Ze hori da, umekiak zelan bait ikasten duena, begira. Umekiak entzun dezake, monja, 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 esageratzen ari naiz, edo behar bada entzun du, jamon, jamon, jamon. Ikusten duzue, pare batean, bateria ematen diot garrantzia obesteari. Tontakeria ematen du. Oso importantea da hizkuntzaren jabekuntza. Orduan, hori da umekiak ikasi dituena. Eta gero noski, amaren abotza ezagutzen dute, eta hau ezin dut luze azaldu, beraz, batzuetan sinistu beharko didaztu eta bero galderak egiten etorriz, ez zentrikoa izan behar duguetik. Baina, umea jaiot ordutara, ze hori ikasita dauka. Amaren antzekoak diran hizkuntzak berdinak iruditzen zaizkio, beti jamon honetan, bai? Berdinak iruditzen zaizkio, baina ematen badiozu beste erritmoa daukan hizkuntza bat entzuteko, hau jaiota ordutara egiten diren esperimentuak dira, ezberdintzat hartzen du. Orduan, hor ikusten duzu, erritmo hortaz jabetu dela, ze, badaki, hemen badaude gauza batzuk entzun ditudana, eta hemen badaude beste gauza batzuk ezagutzen ez ditudana. Orduan, nahikoa ikasita jaiotzen gara dagoeneko, hori da lehenengo ideia, bai? Ez da, umeak human egoten direnean toteika ma osilabak egiten, lehen pentsatzen zen ikaslean nintzenean, orduan hasten zirela umeak hizkuntzaz jabetzen. Zarata horiek egiten hasten direnerako, gauza pila bat izkite dagoeneko. Eta ja, entrenatzen ari dira. Horregatik, hizkuntzaren jabekuntzari buruz ikasi ditugun gauza interesgarrienak egiten dira esperimentuak eginaz, eta ez da umeari etzaio galdetzen zer dakien. Etzaio eskatzen ekoizteko. Eskatzen zaio pixka bat ezberdintzeko edo ulertzeko. Adibidez, jaio berritan, zaio jaio berritatik galdetik esperimentu bat egin galduz. Orduan, lehenengo ideia da, euskara, beste munduko hizkuntza guztiak bezala, ez dago kanpoan, hemen dago, eta gehiago, baina batez ere hemen, Orduan, adibide bat, zipristinak ekartzen dizkizuek, itzaldietan ezin da besterik egin. Orduan, esan dizuedan honen guztiaren adibide pila bat daude, eta ondorio pila bat nik bat ekartzen dizuet. Eta hau da, Angela Frederici, emakume hau, oso ikertzaile famatuan, neurozientzialaria da, Alemanian, eta Angela Frederici bere laguntzaileekin egin zuen ikerketa bat, ama frantsesdunak zituzten jaioberriak eta ama alemandunak zituzten jaioberriak aztertu zituzten. Eta aztertu zuten azan aurren negarra. Estako ume txikiak, negarra. Eta negarren espektrogramak egin zituzten. Eta zer ikusi zuten? Ama frantsesduna zeukaten aurrek egiten zuten negarrak imitatzen zuela frantsesaren prosodia, eta ama alemanduna zeukaten aurren negarrak imitatzen zuela alemanaren prosodia. Hau da, ez zuten berdin negar egiten. Eta diferentzia hori hizkuntzari zortzitzen. Olako galderak egin, hitzarraro bat ere erabiltzen bado, prosodia dira, ondarrun oso interesgarria da. Ze ondarrun, olako kanto bat egiten da, eta inguruko egez dute bardin egiten. Hori da prosodia. Hizkuntzaren doinua, hitzen gainetik doan doinua. Prosodia. Olako hitz bat erabiltzen badu, galdetu, orduan hau da adibide bat. Eta lehenengo ideia da, hau. Gorputzean daramagu hizkuntza. Hora da, bizirik dago, ez da metafora poetikoa. Beste ideia bat. Hizkuntzaren zelulak deituko ditu. Izen ofiziala sintagma dute. Eta Atenasen egon bazarete, plaza eder eta ezagun bat dago, sintagma. Deitzen dena, zebrekera sintagmak esan nahi du, uztartu.
indar gitxi daukana, gero. Eta hemen gaztelania aldrebes egiten du. Ikusten duzu aurrenkera oso diferentzia simplea da. Euskara eta gaztelaniaren artean. Ikusiko duzu horrek ondorio pila bat dauzkala. Eta hau da, gogoratu zaitezte, aurrak zelan bai, soinuetan da frekuentzietan ikasita daukan gauza bat. Aurrak jaiotzen denerako ez daki hitzitza eta ez daki aritza, hori ez daki. Baina badaki, entzun duena, zara, pumpa, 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 hori zantatua da. Eta gaztelania zabetzen egon den aurrak, ez daki la palabra zesan nahi duen, baina badaki, bere hizkuntzaren ritmoa zara, pa, pa, pa. Usten dut, pa. Pa guazten horrela. Munduko hizkuntzak ikusten badituzue, gitxi gora bera, erdiak euskararen autua egiten du, izan ere erdia baino pixka gehiago dira. Eta beste erdiak gaztelaniaren autua egiten du. Orduan munduko hizkuntzak, gitxi gora bera, erdi, zatituta daude, monja eta jamon artean. Hau esaten dizuez, askotan euskaldunok pentsatzen dugu, oso hizkuntza gutxi dira, gurea bezalako bat itzordenean. Erdia baino gehiago izan. Eta orduan, orain ikusiko duzue, ze gauzak egiten ditugun ikasteko, ikertzaileok. Eta hemen ikusiko duzuena da, robot hau ipini dut, Wall-E pelikula zoragarriko Eva robota, eta pelikula ikusi ez baduzuen, gomendatzen dizuen, oso politxadelako. Eta entzungo duzue markiaren hizkuntza bat. Eta ez dauka prosodiari, ze ikusiko duzue horrela dela. Bai da. Iker estreñako zentzun ditunean. Sinistu egiraztu, entzun duzuen zatitxo horretan, zuen burmuinek kalkulatu dituzte maiztasunak. Bakarrik kalkulatu duzue maiztasuna, zetzegoen beste informazioari. Silaba batzu oso maiz agertzen ziren, etzarete konturatu, baina zuen burmuina bai konturatu da. Eta beste silaba batzu maiztasun txikiago batzu. Eta orduan zure burmuinak hau entzun dute, eta egon dira kalkulatzen monja. Orduan, esperimentoa azkar joango naiz, mila erozinan egin zitzaidan. Nik neuk jakinda esperimentoak zer bilatzen zituzuen, aurikularrak ipintzen zizkidaten, entzuten nuen hori, eta gero, galdera da, zatitxo batzuk ematen dizkizute, eta zuk erantzun behar duzu, aber entzun duzun hori kabinan egon zarenean. Aitortzen dizuet, nik pentsatzen nuen, hausaz erantzuten nuela, zerbait erantzun behar dut. Baez, etzen hausaz. Eta zer egiten dugu euskalduno, hau kezken zaigunean? Japoniarrek egiten duten gauza berbera, eta gaztelania dunek egiten ez dutena. Horrein zile, horrengo zilera. Mira, oroian hemen bi ikerketa daude. Goikoa ume txikiekin egita dago. Oraindik hitz egiten ez duten ume txikiak. Hemen ume txikiak besotak umeak dira. Eta ikusten dituzue bask eta japanez esaten duela, hor badituzue Japoniako aurrek nola erantzuten zuten, eta ondoan Euskal Herriko aurrek nola erantzuten zuten. Ez gara detailetan sartuko, bakarrik ikusezazuen alkarrekin doazen. Eta italiarrak eta frantsesunak beste alde batekin doaz. Orduan, ohartu zaitezte gauza batekin hemen. Japonieradun ume horiek eme bakarrak dira. Gure ume euskaldun hauek ja hasi dira gaztelania entzuten, eta eta guzti ere, erantzun, preferentzia erakusten dudena altuagoa da. Hor, misterioa dago, ez dugu gaztidik hori egiten. Baina, gero egiten duen, guazen hori helduekin egitera. Guazen ikustera, haurtzaroan zeneukan gaitasun horretatik zenbat gordetzen dut helduaroan. Eta gainera, helduaroan hemen, guretzako hori oso interesgarria zen, zeguk denok ezagutzen ditugu monja hizkuntza bat eta jamon hizkuntza bat. Eta orduan, zer gertatuko da? Oso interesgarria zen ikustea, hau, hemen zaratasko dago,
kabinan, esperimentoko kabinan, ze hizkuntza hitz egiten zitzaien arabera, aukera bat egiten zuten abestea. Ulertu da esan dudana? Ikusteko ze, eta fikatu zaitezte, hori bakarrik egiten zuten, lehenengo hizkuntza euskara eta bigarrena gaztelania zeukaten. Gero etorriko da beste gauza bat, antzekoa dena. Trailer bi ekarri dizkizuet, gero beste ikertzaile batzuet behar hitz egitea. Aurrera. Orduan, ikusi duzu hemen ze lan mota egiten dugun hizkuntzari buruz gauza jakiteko. Ikusten duzu ez da nahikoa galdetzea. Eta zelan esaten dozu hau, eta zelan esaten dozu bestea. Ezingo genduke hau guztia jakin. Orduan, hemen metodoetaz ezin dut luzaz hitz egin, baina bai erakutsi egin aipatu nahi ditut estelari, bai? Erabiltzen ditugun gauzak dira batetik, gaur ez dute ekarri horren adibiderik, baina begi miniak jarraitzen dituen makina bat daukagu. Eta gure begi miniek erakusten dute buruko karga. Nik ematen badizu gauza bat egiteko erreza, eta beste gauza bat zailagoa den gauza hori egiten, zure begi miniek tamaino handitzen. Eta ipintzen bazaitu pantaila batean gauzak irakurtzen, makina honekin ikusitzaket milisegundu bakoitzeko begiek zer egiten duten. Eta hortik informazio pilo ataratzen dugu. Beste modu bat, eta da gaur ekarri dudana, da elektroenzefalografia. Medikuek erabiltzen duten gauza bera, baina ikaketarako erabiltzen dugu. Elektrodoak ipintzen dizkizut. Eta zergatik da elektroenzefalografia oso ona hizkuntza aztertzeko, oso azkar detektatzen ditu gauza, bai? Hau da, ERT izango dute mendik aurrera ze, hori da guk lanean erabiltzen dugun hitza. Burmuinaren elektrizitatea detektatzen duen makina bat, bai? Burmuina elektrikoa da, hori jatengo zenuten, bai? Bioelektrikoa. Eta orduan, burmuinak lan egiten duenean, elektrizitate gehiago dago, eta lan gutxiago egiten duenean gitxiago, eta leku ezberdinetan gertatzen dira gauzak, eta RP-ak makina honen, ez da makina handi bat, ikusten duzu, etxanotxo batzuk dira, ona lotuta doaz, eta ordenagailu batera. Bale, milisegundoka neurtzen du gertatzen dena. Eta gaur egin ezatu etxean, baina pentsatzen zuen milisegundo bat zer den, guk ezin dugu detektatu. Osa, gure kontzientziak ez du milisegundo bat detektatzen. Gure burmuinean hizkuntza milisegundoka doa. Orduan, segundoan neurtzen dituen makina bat bagendu, ezingo genuke jakin zer gertatzen den, ze gure prozesamendua oso azkar doa. Hain doa azkar, ezen, gertatzen dira gauza celebreak. Eta orain erakutziko dizuen bat. Baina, esango dizuen zer den lehenengo. RP-ak erabiltzen dituzunean, hori laborategi guztietan gertatzen da, eta gurean normal gertatu zen. Zuk ipintzen dituzu pertsonak, zu bezala. Experimento kabina batean, sanotxo ipintzen dizut, orain gauzak ikusiko dituzu, eta emango dizkizut esaldi batzuk. Eta zuk bakarrik esan behar duzu. Ondo txarto, zorrezo, bai? Baina ni gaiztua naz. Eta esaldi horrek igual abian doaz. Ez doaz oso astiro. Ondo txarto. Beti gertatzen da, esaldi batzuei ondo esango diezula, txarto daudelarik, baina zure burmuinak, gure RP-ek esango dute, txarto. Ikusten duzte orduan, zure burmuinak prozesatzen du ikusten dugu, ez da ondo. Baina zure kontzientziara heltzen denerako erantzun bat, zure burmuinak hori ondu, eta zu sinistuta zaude, ikusi duzun esaldia ondo zegoela. Eta adibidea emango dizue. Hau eretako esperimento bat zen, argitaratu genuena, oso luzea zen, baina bakarrik ekarriko dizu eta. Keparen aiztek egunkaria erosi dute. Keparen arrebek egunkaria erosi dute. Mirenen aiztek egunkaria erosi dute, edo mirenen arrebek egunkaria erosi dute. Uste duzu, hor batzuk ondo daude, beste batzuk ez. Esperimentoa pasatu genuenean, abian, ez gautza asko zeuden, pin-pan. Oso euskaldun gitxi konturatu ziren gaizki zeuden denekin. Gehienek, abian esan ondo, baina hori ez da, eta horrek ez du importa. Interesantea zena zan, euren burmuinek, 600 milisegundotara sortzen du burmuinak seinale bat hizkuntzaren
baldin badago edo komplikatua bada, beste egian baditzen dugu, detaile teknikoa da. Jakin, Euskaldun danen burmuinek egin zutela gu, txarto zeuden esaldietan, batek ez zuen utz egin, baina gero, ondo txarto dagoen horiak jendea, diferentziak egon ziren, batzuk konturatzen ziren, beste batzuk ez. Horregatik da importantea, hizkuntza barrutik ikertzen. Ezin zara, ehuneko ehunean fidatu, besterik gabe jendeak ematen dituen datuekin. Orduan. Orain ikusiko duzu erregekin egin dugun lan asko nigu, pixka bat ekartzen duzu. Eta bide batez aprobetxatzen du, hizkuntzari buruzko, beste gauza bat esateko. Hori oso irudi divertidoa da konturatuko zineten, horretarako egon asko. Beste tarte daten, segun eta gauza bat bestea ikus ezakezu, bai? Untxia edo paita bat orain, buruz gora. Bai, nanok ikusten duzue? Oso zarrak dira hauek, Wittgensteinen ezagutzen zituen. Ohartu zaitezte gauza batekin. Ezin dituzue biak aldi berean ikusi. Konturatzen zarete? Bata ala beste behar dut, bai? Paita ikusten baduzu, untxia ez duzu ikusten, untxia ikusten baduzu, paita ez duzu ikusten, bai? Hizkuntzan antzeko guztak dauzkagu. Eta euskarazko bat erakutzen duzu. Ambiguotasuna da hau, bale? Ambiguotasun bisuala kasu honetan. Hizkuntza ambiguotasuna dauka diseinu ezaugarri bat da. Ez da defekto bat, bale? Eskolan eta leku askotan, ambiguotasuna saiestu behar, gure ondo komunikatzeko ambiguotasuna saiestu behar. Baina zuk hizkuntza funtzional bat nahi baduzu, ambiguotasuna behar duzu. Ez dela, handiegia izango ditzateke. Orduan, hizkuntza guztietan daude ambiguotasuna. Baina ez gara konturatzen, hori lehen ezuna. A ber, nire unaz, baina grabatuta daukat, ikus dezazuen, ez dagoela truko bi. Emakumeak gizonak ikusi ditu. Bai, emakumeak gizonak ikusi ditu, bai? Baina baita ere, eta berdin esan da, berdin egotan ezak, oin zuen ekuskaldunok zareteta, baita ere, izan zitekena, emakumeak gizonak ikusi ditu. Eta bardin esan da biak. Hori da, nahi dut konturatu zaitezten, hombre, karo, egin ez daket prosodia esageratu, baina esageratzen badut ere, kontestorik ez badakat, ez dakiz zertaz ari zaren. Inoiz konturatuta zeundeten honekin? Ni, hizkuntzalari profesionala izan da, Ameriketan nengoela, Rochesterreko Unibertsitatean lanean, han hasi nintzen honelako gauzak egiten, eta bazegoen psikolinguista zahar eta ezagun bat, Tom Weber, txauzi bezalako pertsona ezagun bat. Eta atzetik neukan denbora guztian itziar, ambiguotasun bat euskaraz, guazen, bilatzera esperimentu bat egiteko. Eta, esaten dira, ez dut aurkitzen ambiguotasunik. Euskal Herriera itzuli nintzen urteak pasata eta konturatu nintzen honekin, konferentzia zientifiko batean, ibili zitzaidan buruan. Eta lan pila bat egin dugu honekin, ze informazio pila bat ataratzen dugu. Baina da, konturatu zaitezten guk konturatu gabe, bizi gara, hau ambigua dela. Zer ikusten dugu? Elektroencefalografia erabilita, bereztanok espero beldukena. Euskeraz, errezen egiten dugun itzordena, zuet hemen, maiz erabiltzen duzuena, gizonak emakumea ikusi dau. Zeinek, gizonak, zein emakumea ikusi dau. Hori da oietua, aditza. Hori da, euskaldunontzako errezen den itzordena. Gainerako itzordenak ere baditugu eta prozesatzen ditugu, baina ikus dezakezu horrelako mapetan eta horrelako guinak erabilita, batzuek lan gehiago ematen digutela. Hau da, lan gutxien ematen diguna, kontesturik ez dagoen hemen, lan gutxien ematen diguna da, gizonak emakume ikusi du. Biltzen badizut, emakumea gizonak ikusi du, orduan, zure burmuinak lan gehiago egingo du, eta nik detektatzen du. Orduan, badugu, hor ikusten duzue, ari bat, nondik tiraka egin ikusteko egiazki, nire gramatika egiazki, nolako egin nire buruan. Zer da errazago, zer da zailago,
eta nik idatzez askotan ikusi dut, euskara ikasteko gauza zailena aditza da. Nauzu nekarke, daitekeen, genezakeen, gaituzte, gintuen, oie, adiz laguntzaileak. Askotan esaten da, hori dela gauza zailena euskara ikasteko. Izan ere, ez dut aipatuko nor, baina idatzi dago, hor non bai, simplifikatu beharko gendukela euskalaritza, jendeak errazago ikas dezan. Hori da nire ustez, adibide bat, hizkuntzari buruz gauzak esatea jakin gabe, besterik gabe. Evidentziarik eduki gabe. Zer da gure evidentzia? Claro, gure partaideak zer dira, gaztelania edo frantsesa lehenengo hizkuntza daukatena, bai? Orduan, hoiei buruz. Zer da zailen ikasteko? Begira, euskararen beste ezaugarri bat. Ez diogu hainbeste kasu egiten, baina hau bai da ezberdina. Eta, usten duzu, eta eskolan irakatsi digute euskara subjektuak eta hori lio bat da, ez nahi sortzatuko. Orduan, holako diagrama bat egingo dizue. Forma bera daukatenak horiek dira, zuek ondo dakizue, ez? Emakumea etorri da, gizonak emakumea ikusi du. Baina fijatu zaitezte, gaztelania beste gauza bat egiten duela. Ez dakit, igual inoiz ez zaretzen fijatu, baina ella ha llegado, ella ha visto, oie, berdinak dira. Baina euskarak ez du hori egiten, bai? Izan ere zuek badakizue, emakumeak eskiatu du esan beharko nukela. Orduan, hau da gauzarik zailena ikasteko. Frantsesa edo gaztelania lehenengo hizkuntza dutenentzat, zergatik hemendik datoz, eta beste gauza batera pasatu behar dira. Ezin duzu besterik gabe pasatu. Eta nola dakigu hau? Adibidez, elektrodoak ipintzen dizkizu, eta konparatzen ditugu jaiotzetik euskalduna, eta euskara oso ondo, hori esan behar dizuet, euskara oso ondo dakiten bigarren hizkuntza euskara duten gaztelania duna. Baina batzuk, laborategian sartzen dira, eta ez dakizu, euskaldun zarrak ez direnik, hau da, ematen du jaiotzetik hizkuntza dutela. Beraz, guk hemen ez ditugu lehenengo mailako ikasleak hartzen, baizik eta ja, ze bat eduki behar dute, esperimentua egiteko. Eta hala da guzti ere, sinistu, hor argitaratu genuen hori, ikusten dugu, hau, ekartzen dizuet komiki modura. Ikusten ez gauzakan egitzek garen, ze konferentzia zientifiko batean zentzua du, ez duek besterik gabe sinistu behar dira. Konparatzen dituzunean, jaiotzetik euskaldunak eta euskara ikasi dutenak, eta euskara ikasi duten lau 6 urtekin, ergatiboa da koska. Nork hori, emakumeak hori, hor dago koska. Ikasten dute, baina burua ematen digun irudia, diferentea da. Beste zerbait egin dute, ez dute ematen zantzuela. Eta harritu gintuen, hau pixka balio da, nifkatu da izte hemen erge esaten duela, ergatiboa nork kasua, ba inkluso testak ondo txarto, testetan, hor berez ez den duen espero diferentziak sortzea, hor ere ikusten zan, akatz gehiago egiten zituzten. Orduz geroz oso zekatuta dago honekin, eta bai konturatu naiz, eta gehiago egin ditugulako pila bat, benetan, alegin gehien, ipini behar dena automatizatzeko, euskara ikasten duzunean, hau dela. Zer, gaztelania dune, gure aditzarekin, benetan praktika pixka batekin, bere alarra batzen dute, eta artikulu honetan aditzarekin ere egin genituen proba. Eta aditza, bikain, jaiotzetik hizkunak bestera. Orduan egiazki, eta egia da, Europako hizkuntzen artean, euskara pixka bat espezialtxo egiten duena, ezaugarri, hau dela. Beste gauza, saltokan noa gairetan, ez dela, nekatuko zaten. Horain aldatuko dugu. Elebidunak aipatu ditut behin eta berriz, bai? Bagozen orain, galdetzera, eta nena arraio dago hizkuntza horiek buruan, hori zelan da, bai? Eta hemen, Danteren infernuan sartzen zarenean bestela ahaztu zenekien guztia bestelako zerbait behar da, bai? Ze burmuinak, hau da, esango dizuet zer dagoen, baina aurreratzen dizuet, pixka bat burua urtzen duela. Eta igual hemendik urten da, buelta bat egon behar dizkiet, buelta egin behar dizkiet duela, Ez
espeziaren izen ofiziala homo sapiens da. Baina egiazki, homo loquens beharko dute izena guk. Ez sapiens ez dakik garen, baina hitz egin hori bai egiten dugu, eta dirudienez bakarra gara hitz egiten dutena. Orduan, beste ezaugarri da, gure espeziaren beste ezaugarri bat da, hizkuntza baino gehiago jakin dezakegula. Animalietan gauzak ezberdinak dira. Orduan, zer da? Horrela, irudi horretan bezala dauzkat hizkuntzak zatikatuta burmuinean, nola funtzionatzen du horrek. Erantzuna, eta orain adibidetxo batzuk emango bizizte, erantzuna da oso paradogikoa. Giza burmuinari etzaio hainbeste inporta ze hizkuntza den. Hau gustatzen da, esan dizut. Imaginatu behar duzu, niko imaginatzen dut, itzalietan eskaintzen dizuet irudi hau. Lapiko bat, guk hizkuntza prozetzatuko baino ez dela, lapiko batean, hitzak botatzen ditugu, eta lapikoan esaldiak egiten ditugu. Ebidentzia guztiak erakusten digu, eta un mailako ebidentzia da, ez da gurea bakarrik, lapiko bakarra, daukagula burua. Eta hizkuntza guztiak lapiko horrekin egiten ditugu, hitz ezberdinak sartzen ditugu, esan dizuet, kostatzen da. Baina, egia hori da. Orduan saiatzen adibideak ekartzen ikus dezazuen pixka bat bazen horrela. Adibidez, hizkuntza gaixotzen denean. Hizkuntza bizirik dagoenez, eta horre gorputzen dagoenez, gripeak eta zurrautxiak eta infekzioak daukagun moduan, hizkuntza batzutan gaixotzen da. Eta igual eukiko zenuten, familian norbait, afasia jota nik eukin nuen, osagai Joseba, goizitzen, buruko tumore bat, eta nik gogoratzen nahi, zanina segondaruko etxean, eskatzan. Txikia, eta Tio Joseba, zintzan osagai Joseba, Tio Joseba zan, Tio Joseba, zelan erdito telka esategan, nik ondo pentsatzen dut, baina hitz egitera noanean ezin dut. Eta nik umetxiki bat nintzen, da nintzen hizkuntza helaria ez ez baino hori hitzatuta bat ikusitzaiak. Hizkuntzaren gaixotasuna afasia deitzen dugu. Eta zer da? Bakurtzela. Eta orduan hor gabiltza, nola sentatu daiteke, zer egin dezakegu. Hemen, entretelik garri modura, ekartzen dizkizuek euskal afasia dun egiazko batzuek esandako gauzak, adibidez, zelatan nengo ezen, aditzak inventatzen ditu eta bedanak inventatutako aditzak dira, adibidez. Beste adibide bat afasia daukaten pertsonekin zer gertatzen den, da irudi bi horien aurrean guk denok, hemen ez dago inora afasia dunik, espero dut, esango duke, txakurrak katua ikusten du. Eta hemen, katuak txakurra ikusten du, bai? Afasia dun bati, esaten badiot, nik esaldi bat esango dut eta zuk esan niri zeirudikin doan, eta esaten diot, katua txakurrak ikusi du. Bai? Horrek hori. Ze bakarrik erabiltzen du, lehenengo esaten didazuna izango da, baina nik ez dakit, bai? Eta aldatzen badidazu, nik ez dakit. Gramatika hautsi zain, ezin dut erabili. Da orduan, nik hartzen ibili behar dut, ezin dut komplikatu. Oso gauza fuertea da afasean ez. Bai, orduan nire lehenengo trailerra, itzaldia aurrera doa, bai? Nor da ondarrura urrengo nire itziz. Etorri beharko litzateken ikertzailea hizkuntzari buruz hitz egitera. Hau, Nueva Yorken dakagunez, Miren Arantzeta etorri egiteke. Miren Arantzeta hizkuntzaren gaixotasunetan adituela. Eta gainera, gai berri bat ikertzen dabil, eta hori da, zartzaro osasuntzuan, zer gertatzen da hizkuntzarekin. Ez hori inok ez dakit, eta guk hori ikertzen hasi gara. Baina, hemen daukazu beste emakume Estibanko Elorrieta, hau Nueva Yorkeko unibertsitatean dago, eta oso ikertzaile bikaina da. Eta bi hauek, ikusten zezuen zer gauza diren, ez da ematen denboraren manukatzeko, baina hau onera izaten da, Ni lanean denboran beste gauza batean, eta etorri zen lankide bat esaten itzean. Egiazke ezagun bat daukan, da bera laga, tuskatu itxidu, eta orain ja aurten da, eta logopedak eta medikuek esaten diote, sentatu dala, ondo dagoela, baina berak esaten du ez dagoela ondo. Eta etorri zitzaidan, zer dakiela, gulako osatzertan ibiltzen garela, datorrela, eta aztertuko dugu. Pertsona honekin lan eginda, urtetan, Estibanko Elorrietak eta Miren Arantzetak,
deskubritu dute gauza bat, hizkuntza guztiei buruzkoa dana. Ez da euskarari buruzko gauza, da hizkuntza guztiei buruzkoa. Eta trailer modura ekartzen dizuet, arantzetak esplikatu ditzan gauzak eta egin, baina frogatzen dute, eta gure alorrean gauzak frogatzea oso gatsa da. Horregatik atarako dute hau, orain argitaratzeko dago. Ekartzen dizuet, arrain fresko-freskoa. Eta argitaratuko da, MIT-ko neurozientziako aldizkari hiper ezagun batean zergatik. Frogatzen dutelako gauza bat orain arte ez genekiena. Eta esan dizuedan hau. Burmuinak ez ditu hitzak antolatzen hizkuntzen arabera. Maiztasunaren arabera antolatzen ditu. Maiztasun altukoak hemen, maiztasun altukoak hemen, horrela antolatzen ditu. Ez ditu antolatzen euskarazko hitzak hemen, gaztelaniazkoak hemen, ingelesezkoak han. Harrigarria da nola da. Eta hobedugu jakin mundua zelagoa da. Hori interesatzen zaigu jakitea. Bueno, hemen dituzue emakume gazteri hauek, beste emakume gazte batekin lan egiten, hiruren artean hau lortu dute. Eta lana oso politia da, nik irakurri nuenean, un poka, hau da nire trailera. Eta bukatzen dut beste ideia batekin, aguantatzen duzu, ez? Orduan ze arraio itzidako, ez? Eskabat, eskemak aportu dizkizuen eskabat, ez? Hau komplikau hau da. Orduan ze arraio, nire azkeneko ideia, doa ezagutza eta erabileraren kontu horren inguruan. Euskal Herrian oso peskatuta gaude, ezagutzan baina altua dalako, baina erabilera oso bakoa. Eta nire honan ator esatera, ezagutza eta erabilera gauza bera dira. Buruan. Orduan, ezin duzu euskararen ezagutza handia eukik, ezagutzaren erabilera, erabilerarik ez badakazu. Orain dela gutxi, nire bulegoan, hori normalen doktoretzako ikasleak ikustetu, eta hau bazetorre bat esi egin nahi zuelako, eta bar. Eta gaztelaniaz hitz egiten ari ginen. Zebera horrela horreztu zen, eta horren galdetunen aseskuntza bat izkizu, eta esan ditu euskara bera dakit. Ze bat adauka, eta binariala, euskarara pasatu nintzen. Eta orduan berak horrela egin zidan, eta esan zidan ez, baina nik ezin dut hitz egin. Zarduan nik zan egon bagoan, zuk ez dakizu euskara. Eta bat dutiko duzu, azterketa bat gaindutu duzu, baina ez dakizu euskara, ze euskara jakitea da, euskara egitea, hori zuek garbi dakazuen. Orduan, hau da nire irudia, hizkuntza ulertzeko lapiko hori, lehen aipatu dan lapiko hori ze arraio da. Bueno, pentsatu beste gauza batzutan. Adibidez, igeri eitzea. Hori ikas dezakezu klase teoriko batzukin? Ez. Igeri eitzen ikasteko, bakarri dago moduak egitea. Ez dago beste modurik. Ezin zara ezarri klase teoriko batean irudiekin nola. Eta saltotzan egin, eta listo, ez dauka besterik, bai? Amigatzen bazarete hemen daude ezagutza hauek ganak, zoiek ezagutzak dira? Ezaguarri hori dakate, ez? Bizikletan ibiltzea. Zer da? Egin gauza sekreto bat, harrapatzen dozuna behin, eta behin harrapatuta ez da galtzen. Ez dago klase teorikorik, ez da? Egin, bale. Eskiatzea. Hemenek ez duzu eskiatuko, baina, eskiatzen duena badaki, barkatu. Hartu eta benga. Eta ez dauka beste modurik, Eta azkenez, dantza egitea ere, oso gauza unibertsala, gizakion artean, dantza ere, eginean egiten den gauza bat da. Ez dauka besterik. Egiten ez baduzuzuk ezin duzu ezan, ni dantzaria naiz, baina ez dut dantza egiten. Hori ez da. Gure buruak, muina esaten duen burua, ze burua eruan daukagun oso bakarra muina. Gure buruetan, jakiteko modu bi daude. Eta neurozientziako ideia ez oso berria da, baina hizkuntzarentzako ondoria dauzkana. Berbaldiak erabil daitezke, eta hori da, eta da ezagutza prozedurala, eta bestea da ezagutza episodikoa. Baina guk beste hitz batzuk erabil ditzakegu. Ezagutza bat da nola, eta beste ezagutza bat da zer. Adibidez, igeri egitea, ze ezagutza mota da, nola? Jakin behar duzu nola egiten da, ez da zer da, nola? Dantza egitea, nola? Eskiatzea, nola? Bizikletan egiltzea, nola? Erakutsiko dizkizuet zer diren ezagutza. Adibidez, pasapalabra irabaztea, hori zer ezagutza
erantzunak eduki behar dituzu. Zer urtetan nago, noren izena da bestea, horiek dira zer. Telebistako konkursoetan eman behar diren, hori dara zer ezagutza da. Hizkuntzan dago batetik, zer ezagutza pixka bat dago, eta horiek dira ikasten ditugun hitzak. Bizia guztian zehar ikasten ditugu hitzak, horiek zer dira. Gainerako guztia nola ezagutza da, lapikoa. Eta gure buruan, hizkuntza guztiak lapiko horretan, egiteko modu horretan egosten ditugu. Eta horren froga pila bat dago, baina jolas bat itxaron, lehenengo abisatuko dizuet. Jolas bat egin abitugu, ikasiko nahi. Eta azkeneko trailer bat, jolas bat eta trailer bat, bai? Orduan, jolas hau oso zarra da psikologian, estruk dauka izena, eta berez ez da jolas bat, jolatzat erabiliko dut. Agertuko dira hitz batzuk, eta nik gauzak egiteko eskatuko dizuet, eta bakoitza bere mundu pertsonalean ibiliko da gauzak sentitzen, eta bero hitz egingo dugu. Oso azkar, hala? Irakurri. Erresa, bai? Bigarren, orain beste instrukzio bat, tintaren kolorea irakurri. Erresa itzira, tintaren koloreak izena berdinak zira. Bale, konponte zagun hori. Irakurri lehenengo. Irakurri, hori erresa da, bai? Orain, tintaren kolorea irakurri. Gatsa. Ez da behar, ez dut makinari behar, hain da potentea efektu hau, norberak irantzen duela, baina gaiztoago izan ditu. Irakurri tintaren kolorea euskeraz. Egin. Gatsago, ez da? Ez da pagotu denbora, denbora badunka, algo benduke, bakoitzaren zako, ze hizkuntza dominantzia dakazuen da. Ze, hemen segundoak neurtuta da, segundoak batekin neurtzen dira. Berehala ikusten duzu, lehenengo, ohartu zaitezte gauza batekin. Nekea buruan, ez da? Oxigeno pila bat erabiltzen ari zineten gauza gatsak egiteko. Eta zergatik gertatzen da hau? Edozein hizkuntzazko gauza egiten dugunean, edozein, dana pizten da. Zelan lapiko bakarra dakagun. Hizkuntza guztiak pizten zaizkizu, hori lehendik badenekien. Elebidunek eta hirueledunek eta askoeledunek eta bat. Hizkuntza bat erabiltzen ari direla, euren burmuinean gainerako hiztegi danak eta dana aktibatuta dago, preparatuta, for deployment, ready, bai? Eta horregatik gertatzen dira gauza asko, adibidez. Nagusiok ez dugu hainbeste egiten, baina gaztea garenean, nerabea garenean pila bat identitario dalako. Eta da, euskera eta gaztelanian askatzen hitz egitea. Horrek izen teknikoa dauka, gure alorrean code switching deitzen, bardin dio. Hizkuntza aldatzea hori, bai? Eta bero ja ez duzuen ez egiten, baina latzean baina egiten duzu. Batez ere, konfiantza handiko jendearekin egiten da. Hemendik aurrera jendatu zaitezte, noiz eta nola egiten duzuen hori. Ze hori ez da euskera ez jakitea, hori egiteko hizkuntzaria ondo jakintaria. Eta hori, baina hori ikusten duzuen, nola esango nizuetan, hori erreza egiten zaigu. Segaitxik, lapiko bidea, egosten ari garelako dana. Zuen? Honeri buelta bera hona bat zaizuen. Batzutan barneratzeko ideia hori. Baina, nire azkeneko trailerra, eta jamaitzera goaz, hemen daukazue berriro gure Miren Arantzeta Maitea, eta Itziar San Martin Markinarra, eta nire, baita ere laster argitaratzeko lan batean, baina hemen benito gehiena benetan etortzen dizuet Mirenena da, ikusten da, estruk jolas hau erabilta, ez da jolas bat baizik eta esperimentuak egiteko paradigma bat, euskara lehen hizkuntza duten elebidunek, batik bat etxetik kanpo erabiltzen dutenek, nola idatzi dut, estruk bezalako interferentziak hobeto kudeatzen dituzte zartzerakoan. Ze Miren Arantzeta eta gu ari gara, zartzaro osasuntzuan zer gertatzen den ikasten, jakiteko noiz hori ez den osasuntzua,
ikaragarri handia dauka, zoragarria benetan, mirezitan dauka emakumeen bere lanarekin, eta lan handi horretatik ateratzen den ataltxo bat, da ikusten dela, eta berriz fijatu zaitezte da, lehen aipatu doa populazioa. Jaiozetik euskaldunak, gaztelania oso ondo dakitenak, eta Euskal Herrian oso maila sozioekonomiko altua daukagu, eta orduan gure bizitza intelektuala ere, nahikoa beratxa da, mediatikoa, jakin ezazuen, munduko gizarte zahartuena gara, Japonen aurretik, Euskadi bakarrik hartzen duzue, baina gure markadoreak oso onak dira, eta leikena da, oso leikena da, horren motibo bat, elebitasuna izatea. Elebinak behartuta gara, hori egia da, ez dugu aukeratu. Baina, behartzen gaitu, bururako ona den gimnasia bat egunero egiten. Fijatu zaitezte zue, hau, honetan ere, fijatu zaitezte mendik aurrera, Karo, batek, euskararen erabileran pentsatzen duenean, pentsatzen du, noiz nago euskaraz hitz egiten, eta noiz nago euskara entzuten. Baina entzarete fijatzen, erabilera ezkutu pila da daudela, eta normalean gaztelaniaren alde egiten dutela. Adibidez, kaletik zoazela, kartel asko gaztelaniaz daude. Telebista, gaztelaniaz, kate gehienak. Irratia, ez? Osea, fijatu zaitezte hizkuntza ez dela bakarrik. Hau, da. Zerbait ikusten duzunerako, hizkuntza da, idatzita ikusten duzula, entzuten duzula. Orduan zer uste dugu gertatzen dela, zera, bigarren aldiz ateratzen zaigula populazio hau bentaja batekin. Galdetzen diozunean jendeari, nola erabiltzen dituzu hizkuntza eta berkaro, zuek gehienok, igual erantzuko zenukete, eta hori dira honezrak, nik gehien euskaraz hitz egiten dut. Zarete konturatzen, zuen eguneroko ordu horietan, gaztelania pila badago, zuen bormuinak kodeatu duzuko, igual ez diozu jaramonik behin. Beraz, gu gara, egiazki, hizkuntzariak gehien eta maizen erabiltzen dituguna. Eta batzutan ez da nahi dugulako, baina gure kontsolamendua izan daiteke, hau dela protekzio bat zahartzaroan. Zahartzaroan badakizu osasuntsu izan da ere, badago etapen kognitibo txiki bat, mila dagoeneko banago hor, baina elebiona izateak eta buruari bueltak emateak mantentzen zaitu. Eta badago datu epidemiologiko bat orain ulertzen hasten garena, baina ja 10 urte dauzkana, eta da hor Kanadan egin zuten, elebiduntzan jendeak Alzheimerrarekin hasi eta sintomak erakusten zituen 4-5 urte beranduago. Burmuinaren dendekapena momentu berean hasita ez da beranduago gaixotzen zarela, hori esaten badizutu hori ez da ez. Da, gaixotu, bardin, gaixotuko zara, ele bakarra eta zu. Zuk saiesbide gehiago dituzu, hori da. Indartsuagoa zara, hain zuzen interferentzietan dolago hauzetan. Eta orduan, burmuina gaixotzen hasita ere, media estadistikoan, 3-4 urte beranduago azten da jendea memoria arazoak dukitzen, hizkuntza arazoak dukitzen eta benetako sintomak zertzen. Eta ez da broma, 4-5 urte asko da. Miren arantzera garri bat duzue. Izan ere uste dut bertsozientzia bat antolatzen ari direla zerbait, uste dut. Ikusten baduzue kartel bat, ondarroran miren arantzeta datorka izatera. Benetan. Orduan, amaitzeko. Hizkuntzan ezagutza erabilera da, eta ez dago besterik. Nola ezagutza bat alako. Orduan, oso ondo etortzen da, ze artistek behirunen intuizioetan askotan hori ikusten dute, eta danik atxagari entzunion hau da gero joan nintzen liburuaren bila. Baina hau da, Afat Kirito, marrokia idazlea. Hizkuntza xaboiaren kontrakoa da. Zenbat eta gehiago erabili xaboia, orduan eta urrituago eta xautuago. Hitzak ordea, alderantziz, zenbat eta gehiago erabili, zenbat eta erabiliago orduan eta aberatsago. Eta hori, egia, verdadero bat dela, esatera etorren altzaizuen, eta eskerrik asko.
Beni, Así que bai, itziara jaguntzuen paseo, gero montetzuen, gino betiko latxek, laratak mikrofonu latxek, eskualtza, betiko latxek, ez dago gertzutako gubakia, hotz onak azuela, edarrak azuela, baina bideoko gertzutako, bai? Orduan, galdera eta bauke, eskualtza mesez. Zara? Mikrofona pasarra duzuen. Bueno, zine egiten. Hobeto kudeatzen dutela esaten duzunean, zer esan nahi duzu? Zer parkatu hasieran ez dugu. Aurreko... Interferentzia. Bai, esango dizkit zer esan nahi duan zehazki. Adibidez, estrup baten aurrean, ipintzen ditugu, pertsona hauek, azalduko duten hauek. Ikerketa honetan, konparatzen dira, handia da, baina konparatzen dira. 20-30 urteko iztunak, eta 50-tik 80 arteko iztunak, hori batetik. Baita ere konparatzen dira, elebakarrak diranak, gaztelania duen elebakarrak, eta elebidunak. Eta elebidunak maila ezberdinetakoak batzuk diren, hizkuntza euskara dakarte, beste batzuen, orduan populazio handi bat da. Orduan, zer da egiazki kudeaketa hobea? Estrupan, emango dizut emaitza esperimentala, eta gero zer dan bizitzan daugan ondorio, jendearen importazen baita, bai? Baina estrup baten aurrean ikusi duzue, gauza batzuek neke handiagoa sortzen zutela buruan, bai? Ipini dizkizuedena, adibidez, tinta eta hitza bat estatozenean, edo eskatzen bat dizut tinta hizkuntza batean eta letra beste batean horiek, ez? Orduan ikusten duguna da, hauek azkarrago konpontzen dituztela horiek, bai? Hau da, hor, denbora neurtzen ipintzen bai naiz, ikusten duguna da, denbora gutxien igarotzen dutena, erantzunak ematen, hauek direla. Osako, zientifikoak izan da, hemen aztertutako populazioa, baina dira. Eta hemen badago gauza bat oso importantea, eta horrekin nahi frantzeta etortzea eta zuek kontatzea, eta zuek ikerketa horretan parte hartzea. Ze hori da gure ambizioa, ez, gehiago zertzea. Ze faktore berri bat aurkitzen dugu, eta uste dugu hemen dagoela gauza importante bat. Orduan, erantzungo dut, elebitasuna abantaila bat izan daitekeela buruarentzako, hori periodikoetan eta entzungo zenuten zerbait, ez? Egon da hor, bai. Zientziaren munduan, hau ondala, 10-15 urte edo igual izango direla, esan zen estreinakoz. Eta idea potentea zenez, noski zientzian, jente pila bat hasten da hori ikertzen, bai? Eta zer gertatu zen honekin? Laborategi batzuetan aurkitzen zituzten abantaila kognitiboak eta beste laborategi batzuetan, ez? Orduan, batek argitaratzen zuen, elebitasuna ona da, interferentziak, hemen izaten duzen murmuñeko partea da, interferentziak azkarrago konpontzeko, eta beste talde batek esaten zuen, ez da egia, gure labiduak ez dute egiten, orduan, den urte guzti hauetan, ikusi duguna da, edozein elebidun ez dala onurak hartuko dituena. Orduan, adibidez, ze elebidun motak ez du onurarik hartzen, mundu mailako ikerketan, orain gabiltza gure taldearekin. Badaude elebidun batzu, adibidez, Frantzian bizi naiz urterdia frantsesez, eta gero, Egiptora noa, eta arabieraz hitz egiten dut beste urterdia. Edo, eskolan hizkuntza bat ikasi dut, zebia daukat, joaten nahi Sudan, hizkuntza hitz egitera, baina nire bizitza normala hizkuntza batean egiten dut, bai? Orduan, urte hauetan ikasten joan gara ze elebidun mota dira. Orduan, badakigu, esan behar dutela, egunero hizkuntza biak erabiltzen dituztenak. Eta erabilera ezkutuarekin akorda zaitxeste beti. Zezuek pentsa dezakezuenik egun oso euskeraz egiten dut. Ez dut uste, aztertu hori kontuz, bai? Orduan, zerako zaitezte, erabilera egunero. Hizkuntza saldatze asko. Batekin hizkuntza bat, bestearekin beste hizkuntza bat. Buruari lana emoten dion guztia. Hori da, gure zoritzaka ez? Gorputzarekin bezala. Nekatu behar zara, ondo egoteko. Orduan, kudeaketa. Bizitza praktikoan zer da ikusten duguna? Adibidez, neurodegenerazioa sortzen denean, jendeak berehala galtzen duen gauza bat da, interferentzia gainditzeko modu bat, bai? Kontrol ejecutibo ditzen dira, executive control, hemen aurrean dugun lobulo frontalak egiten duen lan bat. Hori da, edade
horrekin galtzen den gauza bat gira adibidez, egunerokotasunean. Eske, dena zarete biziko dire. Tabernetan sartzen zaretenean, nik hau ja nabaritzen dut, eta badakit hori dela. Tabernetan sartzen zarenean, zaratak molestatzen dizu elkarrizketa bat mantentzeko. Interferentziaren kontrola ikusten duzu. Gaztetan, egiten zen dut, konturatu ez taberna zarata dagoenik. Urteek aurrera egiten dutenean, hor duzu eguneroko adibide bat, bai? Zarataren artean, ajolaskoa den seinalea harrapatzea, hori da. Eta hori, bizitza guztian zehar egin dugunez, etengabe, zartzaroan, pixka bat gehiago aguantatzen dugu gazteago. Eratzen dio honek zen, bai? Bueno, ni eskeraz dut nagusi. Gauza bat ez dut ondo, horreko txarrago ez dira. Esan duzunean, momentu baten, esaldiak egiterakoan, eskola antolatzen funtzionamendua hizkuntzaren arabera baizik eta maiztasunaren arabera. Esplikatu dut, ez que ez da erresa, bai. Bai, a ber, maiztasuna zer den bai, ez da? Askotan agertzen den gauza bat, gitxitan agertzen den gauza bat. Itzaldi honetara banengarren, baina azkenean kendu dut ze gauza gehiagiz ziren, bai? Hortzen aprobetxatzen dut, bai, gatereta. Mariasun Landaren zale porrobatu nahi zen. Eta Mariasunek bere liburu zoragarrien artean baditu bi. Bat da Inurrien hiztegia. Liburu zoragarria nire gustorako. Eta gero beste liburu bat dauka Elefante txori bihotza. Horretan oinarrituta, horrela pentsa dezakezu, bai? Hizkuntzan hitz mota nagusi bi daude. Txinurri hitzak eta elefante hitzak. Zuek denok hitzak imaginatzen dituzuenean, elefante hitzak imaginatzen dituzuela postura egingo nuke. Eta inurri hitzak, hori hitz bat da. Orduan, erakutziko dizkizuet inurri hitzak. Adibidez, etxetik ondarrera joan naz. Etxe, elefante hitza. Tik, inurri hitza. Ondarra, elefante hitza. Eta, txinurri hitza. Joa, elefante hitza. Naiz, txinurri hitza. Orduan, hizkuntzak betik ateratzen ditu elefante hitza, inurri hitza. Monja hori da. Egonaz ba, monja. Zeske dira elefante, inurri. Eta orduan, euskarak egiten du elefante inurri, urrenkeran, bai? Eta gaztelaniak egiten du inurri elefante. Bai, orduan. Hizkuntzetan eta horrein ator maiztasunera. Zetara zetorren hau, maiztasuna modu ulergarri batean, ulertzeko nire saiakera. Hizkuntza guztietan, hau ez da euskara, hau hizkuntza da. Hau da, gure espeziaren diseinua. Inurri hitzak oso gitxi dira. Zerrenda bat egingo bazen hizkuntza bakoitzeko zenbat inurri hitz dauden, zerrendatuko zenituzte. Baina maiztasun oso altua dakate. Orain adibidea eman dizut. Elefante hitzetarako hiztegiak egiten ditugu. Zuk hiztegian begiratzen duzunean, elefante hitzak begiratzen dituzu. Txinurriak ez daude hiztegian, ze txinurriak gramatikal dabaz. Horretarako dira. Orduan, maiztasunaren egitura giza hizkuntzetan da inurri hitz hiztegi txiki bat, baina maiztasun alturekin agertzen direnak. Eta elefante hitzen zerrena luze bat, izgen berriak sortzen dira, galtzen dira, hiztegietako hitzak, horiek asko daude, baina bakoitza ze maiztasunakin agertzen den askoz bajuagoa da. Bai? Bagaude? Kalkulatzen dugun estatistika, ez aluzinantea dirudi, kontatzen dizu dakitegia dela eta ni harritzen naiz, konturatu gabe, etengabe kalkulatzen dugun estatistika da, elefante, inurri, hau oso maiz, hau maiz, bai? Hau oso maiz, hau ezain maiz, bai? Orduan, burmuina, hau da, psikolinguistikako gauza klasiko ezagun bat, nik ipintzen badizut pantalla batean, eta elefante hitzekin bakarrik hain ze inurri hitzak, nire hitzkutunenak inurri hitzak dira, baina oso konpiso dira. Elefante hitzak errezago dira meterako. Nik pantalla baten aurrean, ipintzen dizkizut hitzak, etxe, katu, txakur, pun, eta ematen dizudan agindua da, esaidazu euskarazko hitzaren bai ala
bihurtuko dut, maiztasun altuko hitzak, adibidez, etxe, elefanteen familian, maiztasun altukoa da. Etxe, berehala esango duzu hitza dela. Baina ematen dizudanean adibidez ardura, askoz maiztasun bajoa daukana, zu esara konturatzen, baina nire ordenagailuak esaten dit. Milisegundo gehiago behar zenituen esateko euskerazko ditzatara. Orduan, berriro pelikula bat aipatuko dizuen, nire ustez oso politxa hau lertzeko. Eta da, bai, buruaren, esaten du pelikula bat bardin. Badago, Disneyren pelikula bat orain bigarren egin diotena dela. Bai, lehenengoa da, neskatxoaren buruaren barruan dabiltzen. Eta kristalezko bola batzuk agertzen dira nonari. Eta batzuk eskurago dituzu. Eta beste batzuk oso urrun dagoz. Holan antolatzen da burua, iztegia. Asko oso ganorazko antolamendua, beste batetik, asko erabiltzen ditudan hitzak eskura, eta gitxi erabiltzen ditudan hitzak azkeneko pasilloan. Eta horrela itxi, galdetzen dizudanean, zuk eskura dauko asko hitzak, baina bestea ardura, uste dut kanbaran epara. Eta orduan, segundok eta beharko dituzu. Erantzuten dione, orduan, kontatu dudan hori dana umeak ze kalkulatzen duen estadistikoki, monja hori egiten duenean, ikusten duzu, diseinua da, ume horren burmuina diseinatuta dago, elefante hitzak, inurri hitzak eta horien antolamenduak egiteko. Orain daukagun misterioa harrigarria badirudi ere, da? Nola egiten du jakiteko etxea euskara dela eta kasa gaztelaria? Tontakeria dirudi hori, komplikatuagoa da orain. Badaukagu susmoak nola egiten duen, bai? Ikusten duzu, burmuinari hori etzain hain beste importa. Alucinantea dirudi, maiztasunan importa dira. Bai? Beste bada, horretzen. Minen badakazua itxako ez dodana, bat bezin. Badakit esango dutzuet, kanpoan gauza pila bat badaken dira ez da lehen. Eta zu galdetu dozuna hori sartutan eta nazkean zentzatu. Bai? Atzaldean, esan duzuna azkenean osan duzun hori lotute, orduan gorrak dizenak, gorrak jaixokerak dizenak, hain ez deuke hizkuntza ikuru? Kontatzera, hori da, kendu dodan, itzaldian, eskerrik asko. Bai, gorrak. Lehenengo, gorrengan, segunetan, baina gorrak oso importanteak izan dira, eta dira, hizkuntza ulertzeko. Gorra jaiotzetik, ala gorra lau urtetan. Hori da, lehenengo galdera. Eta bestea da, gor jaio bazara, nun jaio zara. Gorren familia batean, ala zuzara gor bakarra familia guztian da herri guztian. Horreganak paisaia ezberdina sortzen ditu. Orduan. Badago, justo baneukan, minezkenen kendu. Oso lan klasiko bat, Nature aldizkarian argitaratu zena. Hauetzik ez ziren hizkuntzalariak, neurozientzialariak eta eta zer egin zuten? Oso ikerketa simplea esan, baina oso ederra, eta emaitzak oso argiak. Hartu zituzten, jaiotzetiko gorrak, jaiotzez, gor direnak, bi motatakoak. Talde bat, gor jaio zara, da zure familian ez dago gorrik, eta zure herrian ez dago gorrik, eta oso bakarrik gor. Beste taldea, gor jaio, baina gor familien batean, eta goi txikitandik, keinu hizkuntza bat erakusten dizu. Eta bestea zan, entzumenarekin jaio, eta 4 urtetara gor gelditzu. 3 talde dauzka, bai? Eta orduan, hartuko ditut hau edana, eta test bera pasatuko diet. Eta da, helduaroan, egingo dizkiet gramatika galdera batzuk, gramatika azterketak, ze bat ataratzera joango bazina bezala. Baina nola dena gorrak diren, keinu hizkuntzarekin egingo dugu, ze bat azterketa hau. Apenas grafika baneukan ikus dezazun, grafika erakusten dizut, eta ez dut azalpen eman behar. Jaiotzetik gor zirenak. Eta gorrik etzegoen testu inguru batean hasi zirenak, horiek gero keinu hizkuntza ikasita ere,
entzuten duten, no ez, izan daitezke entzun dute, baina gorren familia jaio dira. Human egoten dira, gure umeak ma egoten dira moduan, ume horiek egoten dira ma eskuekin egiten. Eta hauek, keinu hizkuntza noski, hitz egiten zuten oso ondo. Baina, hirugarren populazioa, zeudek erantzuten dira uste dut horretoen zure galderari, eta lapiko bakarrek dut. Hirugarrena ziren, entzumenarekin jaio eta 5 urtekin gor gelditzu. Orduan hauek, ingelesa bazekiten pixka bat. 5 urteko ume batek, ja, ondo daki. Eta gero gor gelditzu dira. Eta gero keinu hizkuntza ikasi dute. Osea, euren bigarren hizkuntza da, ez da jaiotzetikoa. Bikaina. Orduan, bakarrik zegoen populazio bat, hizkuntzaz jabetzen etzena. Gor jaio eta inputik ez eduki. Inputik ez badago, hizkuntza ezin da garatu. Eta badira, hau ez dago abastirik, badira 1000 kaso erabat hunkigarri pertsona gorrak jaio direnak komunitate batean itzekiten gor zirenik, gaur egun ez dira gertatzen lakoak ze azterketak egiten dira. Eta 19 urtekin deskubritu, Nelly, pelikula bat dago, Jodie Fosterren zuzendua adibidez, eta netazko kasoa da. Eta 19 urtekin deskubritu, emakume hau gorra zela, etzen tontua. Eta ingelesa ikasten hasi, eta zer, ikasten du, baina ezin du egiazko. Gauza biologiko guztiak bezala, gorputzeko gauza guztiak bezala, bentanatxo bat dakazu, garapenerako. Eta bentana hori igarotzen bada, oso gutxitan gertatzen da, zorionez. Baina bentana hori igarotzen bada, akau. Hitz elefanteak manejatuko dituzu, bota, baina hitz inurriak eta gramatikak eta olako gauzak ez daude. Erantzun dio horrek zure galderari hori, baina bide batez balio dit ikus dezazuen zure buruari nahikoa zaio hizkuntza bat garatzea. Eta gero beste batera pasako naz, gure buruentzako keinu hizkuntzak eta hotz hizkuntzak dira. Lapiko berean daude danak. Denak. Zaldiaren gauza interesantean ditzak. Bueno, igual kontoki eska bat da, baina lapikoi buruzte. Eta da, nik entzun den eukoan edo ez da irudi bakarauten, hizkuntza bat zirudidana erdegi eta euskegi, alderdi baten da zela, eta gero ikastezuna frantzesa eta inglesa beste alderdi baten, eta horretxotxik problema gizakazu frantzesaz da inglesaz, zeuden. Baina lapiko bat anetik, hori apustutzen da. Ez hori da, lapikoa baino lehen uste zena. Orduan, latera, ez hori egan, ez duzu zinziko baina, galdetzari zareten, sartuta lehen komentaren latera ditzen da. Horregatik esan dizu, galdetu jakin minak, ze igual banek jarren eta zure. Hauek ideia zarrak dira. Hau da, erantzun laburra hori da. Ideia zarrak. Zegoen evidentzia mota bat hori iradokitzen zuen, eta hori izan dekarri nahi duena, esateko hau ikusten zen, baina lehen ikusi, orduan. Lateralizazioaz, lehenengo. Hizkuntzaren gauza batzu daude, ezkerrean lateralizatuta. Inurriekin zer ikusi dute gauzak, inurritzekin eta gramatikekin, eta hori bai izaten da gehienetan ezkerreko broka eremuko gauza bat, hor konputatzen dira gauza horiek, bai? Baina gero zure hiztegia elefante hitzak sakabanatuta daude leku guztikari. Hori da gaur egun gatiguna. Baina, karo, hemen egongo versión komik egiten gaude, bai? Orduan detailetan, hau. Baina, lapikoa hemen bazendu bezala da, pixka bat, bai? Eta ez da egia, hori uste zeharren, berandu ikasten diren hizkuntzak eskumara lateralizatuta daudela eta hor prozesatzen direla. Ez daukatak, legozu berospitatzen dizu zer evidentzia bat ikusten da gaur, ikusten dugu beste evidentzia pila badago, erakusten duena hori ez dela horrela. Ze gaur egun, zu benetako gubezelako elebidunak sartzen dituzu neure irudiak makina batean, ze normalean non galderari hobetoen erantzuten dion metodoak horiek dira, ez RPA, ikusiko duzu gaitasun altuko elebidunak direnean, dana leku berean eta espazio berean. Zenbat eta hizkuntza batean gaitasun gutxiago eduki, ikusiko duzuna, metodo hemodinamiko batekin, da kortesaren
esparru handiago bat hartzen duzula prozesatzeko. Eta hori gormuina beti izaten da efizientzia faltaren zantzu bat. Kostatzen zaizkizun gauzetarako odol gehiago behar dozu da, kortesate gehiago ikusten duzu mugidurken. Orduan, hori, evidentzia zientifikoa txikia zen, ziren ki metal, 1987ko lan bat da batez ere, nire agertu zena, oso entzute handiko lana izan zen, baina, karo, 87an ari gara, edo zelako elebidunak sartzen ziren, ze ziren lehenengo elebitasunari buruzko ikerketak. Orduz geroz, hori ere grafika hori banekarren ekendu dut, elebitasunari buruzko ikerketa, bibliometrian sartzen duzu zenbat artikulo daude bilingualism hitza aipatzen dutenak, literatura zientifikoan. Eta ikusten duzu, 1985ean, Kimetal argitaratua zuen, kasik ez zeuden lanak elebitasuna aipatzen zutenak. Eta 87tik Kimetal lan hau hortik aurrera, azten da jendea, eta gaur egun elebitasuna da, ikerketarako altxor bat, ez bakarrik hizkuntza lariontzako, neurozientzioa. Alor asko dago orduan erantzuna hori izango nintzateke. Horiek dira lateralizazioari buruz uste ziren gauzak, 20. mendean. Eta ituz bat behar dozu. Ituz bat jaso ondoren hizkuntzaren zer osatu da. Afasia. Bai, afasia. Askotariko afasia oso izan dira. Claro, hainbeste gauza gertatzen dira. Nola esan dut. Ikasle izaten dieta. Afasia batean zer gerta daiteke. Bueno, segun eta daukasun kaltea zenbaterakoa den. Orduan hartzazu zure besoa. Sorbalda narazoa badago, beso guztia. Kondoan bada, sorbalda mugin ezake, baina bendi bera ez. Eskua apuntzen bada, eta holan, eta joan naiteke, atzamar puntaraino, Bueno, buruan, bardin. Zuk eukidezakezu iktuz oso txiki bat, eta jakin, eukitzean, iktuz txiki bat, hain da txikia, zuk aurrera egiten duzula, bentsat hospitalera joango, sekule, eta zuk jarraitzen duzu aurrera. Behar bat eukiko dituzu azpi rutina celebre batzuk, hau esaten dizu ez gure ama, rutina bat dauka, garo, jau, 90 urtera dauzka, eta oso dago, baina eskuarekin rutina arraro bat dauka, eta neurologoak hori izan zegoen hori iktuz txiki bat horren ditu da, ez dauka. Orduan, izan daiteke oso gauza txikia, betza adibideak nago dizu. Nire ama bitxi Isiko Rosario asko maitzen ebana, eta hemen bizizana, ni Ameriketan ikasle nengoela, emaitin. Eta nik banekien familiakoek ez zutela oso ulerten, ze arraio egiten ari nintzanean Bostonen, euskerarekin. Orduan alako batean amak behitzen dago. Eta Isiko Rosario medikoaren arrenomar esan dugu, nire ama bitxia esan, oso pertsona espezialan niretzako, gertatu zitzaion Isiko Rosario. Ezkatzan eguan, betiko moduan, baskaria etxean, dalako batean, amak holan kontaten duztan, Estarri izan zeo zer zartuako, eta ezin eban berba normal egin. Alarma guztiak. Ezin eban berba normal egin ez da izaten estarrian. Eta orduan, baina berba, zer, hasi nintzen galdetzen. Galdera zehatzak egiten. Eta orduan abezan esan, ez uste dut, eta ka, eta ezin ebala esan, baina olako baten ama isiku esan bezan eustan. Zuzaretxe zago zoren gainean galdetzen. Eta orduan esan duten, ez que, nien az medikua, baina hizkuntzaren aldetik honetan ibiltzen az. Bueno, gure amak, nire ama bitxi de Rosario, gekizuen iktuz bat, hain txikia, esan dion, nire ala neurologora, eta eraman zuten, eta neurologoak izan zuen, eskosaren nervioz. Baina, bueno, gaurko neurologoen kaso gehiago ditzen. Zer gertatu ditzaren, mexikori esako dizu, ze iktuz txikia izan zen, bere ala gainditu zana. Ezin zituen esan, P-T-K fonema. Familiakoa diranak, horiek buruan alkarrekin dagoz. Etorri izan bezala pasazan, neurologora eraman zuten erako, ama harrituta neurologoa kaso din zuela. Neurologoak ez zuen, no podia hablar, neurologoak ere badaki. Orduan, iktuz batean gerta daiteke edo zer gauza.
elebiduna bazara, adibidez, izan daiteke afasiak bakarrik jotzea hizkuntza bat, edo bestea, edo biak, edo bietan hitz batzuk baino besteak ez, edo hizkuntza batean bakarrik artefakto bat, baina gauza naturalak ez, edo gauza naturalak ezin izendatu, baina artefakto bat bai hizkuntza batean eta azalpena zein da, zauri bat da, orduan hizkuntzaren mekanismo guztian, osa txiki bat bada, txikia izango da, baina afasia globalak ere badaude. Eta, hau, beti esaten dut, oso fuertea da, baina egia da, jakin behar dituen. Hain da guretzako hitza afasia, benetako afasia serioak jasaten dituzten gaixoek, esaten dute, jakin izan balute, batzuk kasunak posoperatorio daukate afasia. Jakin izan balute, operatuta gero, afasia izango zutela, ziren operatuta. Egiotza, zan ez operatuta. Askorek esaten duten, nahiago dutik, afasia egiten. Oso gaixotasun gogorra da. Horregatik da oso importantea ulertzea zein dira noiek sedatzeko moduak. Mila gauza gerta daitezke. Segun buruan non jotzen zaitu. Sentitzen zeratu nahi izatea. Bueno, azken gara, kuriosidade bat sortu zen. Elebitasuna, hizkuntza diferente, logikoa, hiru pertsona daude mahai batean. Eta karrera hitz egiten batekin ondarotarrez. De repente, besteari zuzentzen zaio, eta goigarriko hita egiten dira. Hori ere elebitasuna da? Bai, hola esaten dizut, ze guk, erantzuna, zure galderaren egiazko eta lapikoaren eta dana da, guk kanpotik egiten ditugun sailkapenak burmuinak ez ditu egiten. Eta guk, nire lana zuena ez, baina gure lana da ulertzea burmuinak nola sailkatzen ditu gauza. Ez guk nola sailkatzen ditu. Baina orain erantzuna. Bai. Ze nik ez dakit itanoan egiten, Gipuzkerako itanoan. Iztegi bat egin behar duzu horretarako ere. Bai. Orduan, euskalkiak ere, oso antzekoak dira. Orduan, konparatzen baduzu gaztelania eta euskara, hor lan handia da kasu. Ondarrutarra eta euskara batua lan gitxiago da kasu. Aplikabale bada, baina ohituta gauzelako, baina zikeran lan azan. Orduan, bai dira, gertatzen dena da elebi. Hau, esango duan aia igual panki radikala egutuko zaizu baina. Burmuinarentzat, beste gauza da gero guk izartean zera bat gertzen ditugun, baina bakarrik esaten dizuet, hemen barruan zer dagoen. Hemen barruan elebitasun hitza ez da existitzen. Edo existitzen da beste modu batean. Ez guk kanpotik imaginatzen dugun moduan. Osea, guk egiten ditugu gure gizarterako komenegarria diren partiketak eta nahi duzun guztian. Horrek ez du esan nahi, gure burua horri jarraitzen dionik. Orduan egiten duzun galdera, bai. Karo, elebi ezberdinak dira, ez da? Bai, dira ezberdinak. Baina, mugan ondago, hortzea sartzen zara. Zuzen duzu, bimida luze batean. Erantzun dizu horrek? Hizkuntza berisa da. Ez dut esaten txantzetan, dira, esan dut, ondarrutarra, Tokioko japonesak erabiltzen duen prosodia bera dauka. Ondarrutarra, ez da zera, pitch accent ditzen da hizkuntza mota bat da. Ez da txinera tonala da, ez. Ondarrutarra, benetan da japoniera bezalakoa, hau ez da tontakeria da jendea kalean ez gehiagia da. Zuk aztertzen baduzu, eta Gorka Elordieta EH1 badaukazue, Lekitxoko fonologiari prestu bat, eta horrek egin zituen ikerketa hori, eta berak esplikatuko duzu, Markina, batez ere ondarruko, baneteuan hori, Tokioko japonesaren, baino bera da. Orduan, zelan batuan, ez da erabiltzen doi hori, ez da lako kabitzen, ez da kabiatek, batu erazko zila baten ez da kabiatek. Orduan, ondarrutar batek, berez, amari ondarrutar entzun badio, hilina, hori eran entzuten, gero eskolan, ikasten duen euskera, eskolan lantzen dana, telebistan entzuten duen, ondarrotik urteten da benean, entzuten da, ez dauka
azento duen varietate bat da. Hori diferentea da, Ez nabil bromatan, bai da diferentea. Gara, iztun gehienak gu fijatzen gara hitzetan. Baina eske, hitzez gaindi gauza asko daude. Eta ondarrutarra versus batua, edo beste euskalkinak, edo zer gauza. Nik esango nuke, ez dakit hizkuntzak ere, no ez? Baina zure buruarentzako aberastasuna bada bai. Zuketzen duen eskatu, baina tokatu zaizu, batzutan, ez? Zehar bidez, zelan da, malo, por bueno, horra dago esakera bat, baina bai, arazo ez du, hola. Bueno, eskerrik asko honetan, galdera oso Eskerrik asko, honetan, galdera.